Familia enpresan jarrekortasuna, profesional bat kontratatzeko laguntzak. Garen enpresaren elkartea, Gipuzkoako Foru Aldundia eta CaixaBanken arteko lankidetzaren bitartez, familia enpresan jarrekortasunean eragina daukaten lege, faktore eta oztopoen inguruko proiektua burutzen ari gara. Familia enpresak beste enpresen antzeko arazoak eta zailtasunak dituzte, nazioartekotzea, formazioa, berrikuntzak, baina beste arazo espezifiko batzuk ere badituzte. Hau da, familiaren eta enpresaren arteko erlazioan oinarritutakoak. Familiaren eta enpresaren arteko menpekotasun honek oinarrotza prozesua eta jarrekortasuna zaildu eta mugatu ditzake. Belaunaldien arteko aldaketek sortu dezaketen hauskortasun eta ezagonkortasunak direla eta. Oinordetzaren arrakasta bermatzeko faktore garrantzitsu bat oinordetzaren planifikazioa izan daiteke. Modu honetara oinorretza antolatzeko eta ordenatzeko modu egokiena izaniz. Belaunaldien arteko transferentzia ondo planifikaturik ez izanez gero, familia artekoen gatazkak agertzeko aukerak handituko dira. Oinorretza prozesu gehienak prozesu konplikatuak dira, non faktore ezberdinei aurre egin behar zaien oinorretzaren emaitza arrakastatsua izan dadin. Baina, oinorretza prozesuan agertzen diren muga eta zailtasun hauek, profesional baten bitartez gutxitu daiteke eta behintzat horretan lagundu. Kanpo profesionalak oinorretza prozesua kudeatu, bideratu, aholkatu eta zuzendu dezake, objektibotasunarekin prozesuaren eboluzioa eta datak ezarriz, enpresarentzat egokia den oinorretza prozesua burutzeko. Baina, Euskal Autonomia Erkidegoko familia mikroenpresek ez daukate gaitasun ekonomikorik kanpo profesional bat kontratatu ahal izateko. Prozesuan zehar, profesional bat kontratatzeak mikroenpresentzat inbertsio esanguratsu bat deritzo eta gehienek ezin diote aurre egin. Gainera, familia mikroenpresen artean, oinorretza prozesua bideratzeko eta gidatzeko beharren inguruko kontzientzia falta nabarmentzen dugu. Elkarte ezberdinekin, hainbat mikroenpresekin bilerak izan ondoren, kontzientzia falta hori egiaztatu ahal izan dugu, baina baita profesional hori kontratatzeko ezintasun ekonomikoak ere. Horregatik, beharrezko ikusten dugu, mikro, txiki eta enpresa ertainetan, kanpo profesional batek oinorretza prozesuan eta enpresaren jarrekortasunean izan dezaken eraginaren eta onuren inguruko kontzientzia plan bat burutzea. Behin, kontzientzia hori eginda, plan honen barne ere jabeek profesional hori kontratatzeko laguntza batzuk barneratu daitezke. Hau da, hurrengo urteetan, 2-3 urte barru, oinorretza prozesu batean barneratzeko dauden enpresai zuzendurik. Batez ere, oinorretza familia barnean izan ezkero. Gainera, oinorretza prozesuaren profesionaltasunaren bitartez, profesionalak antolakuntza barneko gatazkak konpondu ditzake, eta baita familiar barneko gatazkak ere. Horretarako, profesionalak jabeari, oinordeari eta familiari arazo eta muga horiei aurre egiteko teknika batzuk eskainiko die. Proposatzen ditugun laguntza ekonomiko hauek oinorretza prozesuak erraztuko dituzte, mikroenpresa txiki eta ertainetan oinorretza prozesuan zehar profesional baten kontratazioa bultzatuz. Honekin batera, profesional baten beharraren inguruko sentsibilizazio kanpaina bat eginez. Kanpaina hau, merkataritza ganbaren bidez bultzatu beharko litzateke, baina eraginkorra izango litzateke praktikan garapen agentziek edo mankomunitateek bitartez garatzea. Diru laguntza hauek plan berriz inguruan egindako proposamenaren gehigarri izango litzateke.